Martxoan 31 da gaur Goiena komunikazio taldiantzat egun esanguratsu egun berezia izan be 2000 urteko martxoan 31an oindala 25 urte egin zan Goienaren eratze ekitaldisa hemen Aretxabaletako Otalora jauregixan. Nolabait be prozesu baten helmuga izan zan hori, baina baita injarbetian dauen proiektu baten hasieria be. Eta gaurko honetan hemen Aretxabaletako Otalora jauregi honetan ordu hartako ekitaldi hartan parte hartu behin 3 lagunekin egin jogu hitzordua. Batzarra Otalora jauregian egita, Aretxabaletan. Debagoieneko Euskara Elkarteko. Alas Neintza, Estepan Plazaola eta Jose Mari Musika, kaixo irurori be. Kaixo. Bueno, ikusi zaituztegu, edo ikusi dozue, oindala 25 urte, hemen toki honetan bertan einjako ekitaldiko irudisak, ez dakit horrek balixo izan dutzuen, egun hori gogoratzeko, ze gogoratzen duzuen egun horretatik? Ni gauza askorik ez egiz esan, bai hemen egon ginena, eta jende desente elkartu ginena, baina aparteko oroitzapenik ez dakot gogoan gordeta ez. Zoi, Jose Mari, Estepan? Nik esango nuke, nik gogoratzen duguna, alegie da ekimen importantea izan zala. Guk importantzia eman genion gara hartan, ordu asko dedikau genion estrukturatze horrei, guti egituratze horrei eta abar, eta edukia zeukan egitura bat sortu gendun, egonkorra izan dana, eta urte bintzat iraundu, eta nik uste beste gota ere irauteko mundu hola. Ia hola dan, Estepan. Nik egunaz naiz gogoratzen, enekien segunetan zan, nun izan zan be, zeuek esan ezik, nuen jakingo. Gero aurreko zerak, bai aurreko ibilbideaz eta gehitxu hau, baina egunaz beraz, nintzen gogoratzen. Hori da, eta aurreko denpora hori ez zelako izan zen, zeirurok egon zinen, ez da momentoten edo bestian, bileretan izan prozesu horretan parte hartzen. Noiz hasi izan, ze martxoan 31an, urte bateko martxoan 31an sinatzeko, etzan hain aspaldi hasi du, ez da? Hasi, papela behiratzen ibilinaz, eta hasi, 89ko ekain uztailian, hasi ginen orduko arko, arrasate komunikabideak eta jardun, Bergarako jardun Euskal Elkartia, harremanetan, Bergarako kulturetxean egiten genituen bilera batzuetan, 89ko ekain uztailian. Eta handik aurrerako prozesua oso azkarra izan zen. Lehenengo behintzat arko eta jardunen arteko adostasuna oso azkarra izan zen. Eta horren adierazgarri da, adibidez, irailean ja pertsona bat liberatzea erabaki genuela gaia zera egiteko, bultzatzeko. Eta gero handik gutxira, Oñatiko Laixan elkartia batu zen, eta joan ginen gainotzeko elkartiape batzen, eta lehenengo dokumentu bat sinatzea ja abenduan izan zen. 89ko abenduan. Eta hori, lehenengo dokumentu hori 7 elkartek sinatu zuten, eta gero jarraitu genuen lantzen, bai elkartiekin, bai udalekin, eta martxoko zera iritsi bitarte. Eta eztabaida asko egon zian, formatze edo eratze prozesu horretan ziar? Eztabaida askorik ez dut esango dontzanik. Nik ere goritzapena daukate ondo bakoitzak bere herritar txoko hori nahi zuen nola baita adirazi, baina ikusi zuenean proiektuaren edukia, nik uste dut jendeak berehala. Ez nik hori igual, hasieran bai ez, zer da, nundi dator, zeintzu dozor,
hasi ez gekixelako zer zan, tokikoape, baiara maian bat, bai, hor ez jakintasun hauelako, pile bat mesfidantza edo esan leke. Baina, hor karteldetik ondo, gero nik oinatin, eta komentatu zuen, igual beste herrixetan begun zala, udalekin eta beste lanketa potolo bat inbiarra, udalak ere hor sartzeko, ez? Igual elkartiok garbixo ikusten gaben eta udalek gixo kustaxaten. Eta zuk esan duzu ez da, Alasne, nondik, ez? Etorren hau pinimate galdera hori behin zebila Euskal Elkartietan eta jardunetik, Esteban, nondik sortzen da udana, ez? Nondik sortzen da, baiara mailako proiektu bat egin biharra edo proiektu bat egin, hasi emun bihar hori? Bueno, alde batetik esan beharra dago, ordurako baiaran kasik herri guztietan zegoela edabideren bat txiki, haundi, batzuk adibidez oinatin udalak bera bultzatuta, aldizkaria eta irratia. Aretxabeletan bertan, arrasaten potenteenak telebista eta aldizkaria arrasaten, baina Aretxabeletan ere bai telebista txiki bat eta aldizkaria. Orduan herri bakoitza zeukan bere zera, eta Bergaran adibidez aldizkaria geneukan, astekaria ondo zebilena, egoera ona zeukana, baina bageneukan zer bat, ez? Hau da euskarazko zerak edabidek, hau baino gehiago behar dute, edo gehiago euskarak behar du hau baino zerbait indartsuagoa. Eta hori osatzeko bidea baiara zala, ez? Gero kontutan hartu behar da beste gauza bate. Ordurako ja tokiko komunikazioa zera nolabai boladan zegoen eta zerak komunikazio enpresa hundizepe, bozento bat, eta bazebitzen tokiko zerak. Orduan, erdararen zerabe tokiko edabidetan hor zegoen. Eta hori gainditzeko eta hor zera egiteko modu bakarra zan elkarrekin jardutia. Goiena, zergatik izen hori? Orduan, ordura arte, mankomunidadien izena Debagaraiko zera zan. Debagaraia. Debagaraiko mankomunitatea edo. Baina, nik ez dakit nunbait irakurri genuen euskaltzainen batek edo zerbait edo Debagaraia baina gokiakoa Debagoiena edo tesan edo horrelako zerbait. Eta mankomunitatera bertara eta euskaltzainera konsulta egin genuen. Ia planteamentua baute zeuan Debagaraitik Debagoienera pasatzeko. Eta mankomunitatetik erantzun ziguten asmoa bai zala estatutuak aldatzekoa eta euskaltzaindiari galdetzeko idea edo bazeukatela. Eta geuk egin genuen euskaltzaindira konsulta ber ze erabaki hartuko zukeen edo kasu horretan eta erantzun ziguten Debagoiena. Eta orduan, kasu horretan Debagoiena baldin bada, gure izen egokia edo izan leike Goiena. Goiena bere izan. Eta segituan, hori be, ja, ez dakit, iraile, 19ko lehenengo bileren ostian nahiko adostu zen. Eta zela ikusi dozu, ez? Goienak aukidoen bilakaria 25 urte honetan. Nik oso ondo ikusten dut. Zela ikusi dozu bilakaria, ze ekarpenin jau Goienak? Nik uste baiarari ekarpen handi zen zegoela, izaera bat edo duten. Herrixak elkartu, bata bestean barri eukiteko, eta gero hizkuntzari dudaip, ez? Komenta jenon gara, ez? Gaur egun zaila dela, euskarazko konsumo hori gaztiengan eta sustaketia, eta nik uste dut Goienak neurri baten dakon produktuekin hori lortzen dauela, bai xut, bai tap horrekin, gaztiengan hurbiltzen, ez? Badakola hor bere produktuekin lortuko dauela hori. Eta ez dakit, ondo ikusten dut, etorkizunari begira nik ondo ikusten dut. Ondo egokituta, gaur egungo beharretara nik uste moldatzen da bila, digitalizazioa ala eta audientziak, eta nik etorkizun nona ikuste esat. Nik uste, Goienak badaukala telebistan aina izaten, Goiena aldizkarian, herriko berri ematen duela, herri guztietako berri ematen duela. Faltan botatzen da zerbait, ez dakit. Nik ez dakit, ez nuke faltako da behar bada, batzuk konsideratuko due, baina bai badago.
behar bada ez da azaltzen asko, langile movimentuko zeik, baina udaletakoak eta herrietako bizitzaren berri ematen da. Ematen dio gorputza, eskualdeari. Esteban? Bai, nik uste dut Goienak, edabide eta izan dezaken audientzia edo zeretaz aparte, badukala paper importante bat sortzaileen plaza izateko, dan aldetik eta be. Nik uste dut hori oso papel importantea dela. Eta sortzaile esaten dudan serian, ez da bakarri, idazten edo zera. Ni adibidez jartzen naiz pentsatzen umietan kantari zerak daukan proiekzioa edo daukan pixua edo kantari ez dakizen bat ume, baina ume asko. Kantari programan ume asko ibiltzen dira. Zenbat kanta ikasiko dituzte ume horrek euskeraz bestela, elitxuzkienak inondik inola. Horrek da euskaraz kosatzen zera egiten. Nik uste dut hori oso zer importantia dela, ez? Eta hori moduan, Goienak jarri dau, azkenean giro bat sortzen dau. Administrazioan prentzaurrekorik gaur gure administrazioetan ez da, esango nuke, elebitan ez dela irudikatuko. Hortan Goienak paper importante bat bete dau. Prentzaurrekoak noiz jarri be, Goienaren referentzia zera egiten da. Euskara erdigunera karri dau, hainbat esparrutan, merkataritzan bertan be bai. Jose Mari Musika, Alasne Intza eta Estepan Plazoala, eskerrik asko, Iruroiri gaurko gure gonbidapen hau onartzearren, eskerrik asko eta zorionak baita, zeuek dakotzuen aletxo horrengatik. Eskerrik asko zuei. Otalora batetik beste batera ingo dugu, oina Arrasateko Otalora lizentziaduna kalera joango gara. Goiena komunikazio taldiak bere egoitza dakon tokira zuzen behizan be, 25. urte horrenak ekarreko dugu soka. Mireia Larrañaga, Goiena komunikazio taldeko komertzialde arduraduna, Goienak 25 urte, mende laurdena, zela ospatu gura dugu? Goienak ospatu nahi dau eskarak emoten. Eskarak emoten gure komunitateai eta gure bide lagun izan dienei 25 urte honetan, ezta? Azkenengo alian kaleratu duen moduan, esaldi bat sortu dugu, 25 urte horrek laburtzen da bena, eta bertan jartzen da moduan, ezta? Zure historioi esker, denon historia. Eta horrela hurbiltzen dau, Goienak eskertza hori zelan nahi daben emotia eta zela jaso daben eren jentian laguntasuna 25 urte honek betetzeko. Bestelako ekitaldixak eta basabitzai prestatzen, zer aurreratu alda? Bai, badaukagu hainbat ekitaldiero ekintza eukiko ditugu, baina bat pixka eta ipatzearen izango litzake eitzen nahi duen ekitaldi handia edo, ezta? Abenduan baten bueltan eitzen nahi duena, eta sorpresaz betetako ekitaldi izango dela, hortxe lagako dugu, aurrera emongo ditugu beste xetasun batzu, baina gehixegi beste nahi esatia. Abenduan batean ez hola bururatu esakulako, ez? Badauka bere ituak, eta Goienkaria sortu zaneko fetxia da, eta baita euskararen eguna ian 3an ospatzen dela, eta pixkat gure ADN-ian dagoen egun bada, eta hortxe nahi du ospakizun horri esan digun laso handi hori ero jartzea. Mireia, eskerrik asko. Zorraitxik. Zan dugu, ezta, zure historioi esker, denon historia hoxe izango dela, Goienak bere 25. urte hurrenerako aukeratu dauen esaldi, esanguratsua, Iñaki Iturbe, Goienako diseinu arduraduna, kaixo, eta hemen ikusten dugu, ezta, esaldi hori, hainbat formatutan. Bai, bi berri zinen ditugu, batek dauka esaldixa,
eta besteak ez. Neurri txikixaren erabiltzeko eta neurri handitsuetan erabiltzeko. Esaldi xaberabe luxamarra da, eta orduan inbiar zen dior lanak pixkate gokitzeko proporzioak eta. Eta gero, egisa esateko, nahiz da honek bixabien estandarrak edo, Euskarri bakoitzerako inda aldaera bat, espezifikoa. Zau ikusiko da Goiena paperian, ikusiko dugun moduan, baina baita telebistan eta beste Euskarri baita, ez da? Bai, gure Euskarri guztietan, bai, eta hainbat hilabetian zehar. Orduan, hori zaietuga, alegitatxun egin. Bueltasko munbiarri zanxatzu honi edo? Bueno, nik uste dut gakoa zela pixkat, 25 jartzea handi, baina gero zekun arazo bat, eta esan aurten 2025 dela. Eta orduan horretxin deitxa, jo urte hitza erabiltzearen alde. Garbi geratu den, ez dela 2025an erabetiko logo bat edo, beste barik, edo ez dela 2025an Goienak ingo daben Auskalose eskaintzaren bereizgarrixa, baizik eta dela 25 urte bete txitxulako injogun bereizgarri bat. Bainaki Iturbes, eskerrik asko, azalpen honi danak emutiarren. Eta zuek ikusentzaileok badakizue zuen istorioak batzen jarraituko dugula, danon historia iteko.